Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera, zer modu zaudete, korrikarekin unkituta edo. Ni Bartzelonako korrikan izan naiz eta egia esan ederra izan da. Hemengo irudiak ere ederrak izan dira, Iruña jendez eta kolorez beteta euskararen alde, trabestien kilometroa, euskalgintzaren kontseiluko lekukoa eskirotzen. Ikusi dut gainera TikTok kontu bat dagoela korrikako erorikoak elkarra banatzen ari dena. Gaiztoa zarete benetan. Bueno, euskeratik baldin bada onartzen dugu ezta. Bueno. Fandango berri bat bezala, iraia berri baten bila. Korrika, arranduaren egaldia, lumari berria. Korrika, irrintzi zarra da hogaztetan, gailur berrietan. Basurdearen aztarna gara, elorretatikan, agurain aldera. Bagoizan, lainotu xamarra egongo da, baina egunak aurrera eginala hobera egingo du giro paregabea korrikan aritzeko. Bai, baina baliteke kantauri isurialdean anemenka euri apur bat egitea. Hori bai, temperaturak berdin jarraituko du agian apur bat beherago. Ipar mendebaldeko eta iparaldeko haizea ibiliko da. Eta bihar, asteartean giro eguzkitsua itzuliko da eta temperaturak gora egingo du, balio altuenak 18 eta 20 gradukoak izango dira. Hurbilegi gaude gezurretarako, hurbilegi gaude, baina edozein etxetan zindan eguan eguzki argitan hautsa izan. Lasai, ez diogu Iker Ibarluzeari postuak endu nahi, baina gaur martxoaren 23 meteorologiaren munduko eguna da. Meteorologiaren munduko erakundeak, erakundea sortzeko hitzarmena barkatu abian jarri zela ospatzeko, ez harri zen egun hau. Meteorologiaren munduko eguna 1900 eta 97 geroztik ospatzen da, eta urtero meteorologiaren munduko erakundeak osatzen duten 180 estatukidek, baino gehiago ospatzen dute egun hori, gai bat ardatzartuta. Aurtengo leloa Observing Today, Protecting Tomorrow da. Honekin, erakundeak azaldu nahi du iragarpen bakoitzaren atzean milioika behaketa daudela, milaka prozeduraren bidez kaxkatuak erakundeak koordinatutako sare global batean. Amsterdam edo Osloko gomanillo naiz, elbideak horri dut autobusean. Merdinok gaiztu lertu bat besterik ez da izan, Gardino alderan arama. Leioren almohan ezerik aleskale goaz, ona zisto espektakuleton benelamei. Alagik aletapu espektakuloa, begiratzen erortzen ari den gaupe. Eta izen, non hitz egiten da eguraldiaz beste inon baino gehiago. Irratian baino askoz gehiago. Badakizu ez da. Igogailuetan, kasualitate edo ez, gaur igogailuen mundu eguna da. Bai, hau ere existitzen da. Esaten dute, igogailuaren munduko eguna 1853 ospatzen dutela, bidaiarientzako lehen igogailu komertziala agertu zenetik. Badakizu ezin izan zen Gipuzkoako lehenengo igogailua. Dokumentatuta dagoen lehenengoa 1884an instalatu zuten Donostian. Continental hotelean igogailu horrek mugarri bat ezarri zuen, garai hartan elektrizitatea edo urberoa edukitzearen aldera zitekeen luxu teknologikotzat jotzen zen. Continental hotela goi mailako hotel bat izan zen Donostiako erdialdean zegoena, Zubi eta kaleko 22. zenbakian.
Aurrealdeak Kontxa pasealekura ematen zuen eta La Perla bainuetxea ere gertu zuen. 1972ko irailaren 30ean itxi zen betirako. Garestia da alokairua, salduz bizitza sinatuz hitza, ateazpitik fakturaren printza, jabearen dei bakoitzean, azkena helduko dela ikusten baduzu zuk. Hiru hondartza ez badira nahikoa, txalupa galdua kanta baratzeko, ze portua aurkituko dut nik gero nire harima sosegatzeko. Ikerketa batzuk diote igogailu batean gora edo bera egiten duten pertsonen bi herenek ez dutela elkarrekin hitz egiten. Agian horregatik da beharrezkoa igogailuetako musika. Muzak izena du musika mota horrek, 20ko hamarkadan sortu zuten George Owen Squire enpresa buruak sortu zuen. Enpresaren teknologiari esker kable elektrikoen bidez musika igortzeko aukera izan zuten, eta musika besteak beste etxe horratzetako igogailuetara eraman ahal izan zuten, bertan zeudenak lasaitzeko eta kabinako esperientzia hori nolabait hobetzeko. Hainbestekoa izan zen arrakasta 40ko hamarkadan enpresa eta lantegietan erabiltzen hasi zirela langilek produktibitatea handitzeko helburuarekin. Helburu hori lortzeko adituek esan zuten, abesti melodikoak aukeratu behar zirela letrarik gabe. Horrelako zerbait. Entzuleok, igogailuetan mintzagairik gabe gera ezaitezen ona hemen bitxikeria batzuk Bartzelonako Osasunaren Institutuak makroikerketa bat egin du 103.000 parte hartzailerekin eta zera aztertu du, gozaltzeko ordua. Ondorioztatu dute, goizeko 9:00 aurrera gozaltzeak 49%an handitzen duela bigarren motako diabetesak garatzeko arriskua. 8 baino lehen gozaltzen dutenekin alderatuta, eta dena intsulinaren eragina omen da. Begira gaur gure sukaldaria dator gurera, galdetu beharko diogu ea zein ordutan gozaltzen duen, landerkornago dator eta 5. zaporeaz hitz egingo dugu, umamiaz. Mami, sabes a un mami, no hay que arreglar nada en la cama. Fácil, lo hacemos fácil, no como en las pelis donde el amor es drama. Qué complicado es hacerlo fácil. 1, 2, 3, 4. Umami, umami, qué sabor tan especial. Umami. Entzuleok sentitzen dugu, ez dugu umami hitza aipatzen duen kantu oberik topatu. Ez da intxarra. Ze barkatu? Ez da la intxarra. Bueno, mami, sabes, umami barkatu, Te quiero tal cual, con toda la fuerza del Big Bang. Llegaste a mi vida así, pim pam. Pim pam. Big Bang, pim pam. Arreglaríamos hasta lleno al Bisbal. Arreglaríamos hasta Chinoa Bisbal, barkatu. Errima batek ezin du dena justifikatu. Baina dena eman dizu pop kultura, eman dizu musika, eman dizu gastronomia, eman dizu zientzia. Arnauren abestiak horrelakoa dira. Ja, barkatu, dena ondo. Eskerrak gauza serioagotaz ere hitz egingo dugu. Gaur, sekten inguruan ariko gara. Guruak, liderrak, taldeak, kontrakultura, arriskua, soziologia, denetarik jorratuko dugu Eneko Iturberekin. Ez eta futbol talde bat sekta kontsideratu daiteke? Talde bat da, liderra dauka, jarraitzaile asko diru asko gastatzeko prest daude. A ber, txantxetan ari nahiz, baina futbolaz ere agian ariko gara. Bereziki Sevillan jokatuko den gizonezko futbolaren kopako finalaz. Eta Argigorriak telesaila estreinatu berri den honetan, sortzaileek lehenengo orduak nola bizi izan dituzten jakin nahi dugunez. Horretarako gaur Alex Merino gidoigilea eta sortzailea elkarrizketatuko dugu. Hori, ikusten duzuen bezala, gai ugari oparituko dizkizuegu, zuen bizilagunekin igogailuetan hitz egin ahal izateko. Eta bestela eskaileretatik ego, bihotzaren zato beha data. Bihotzaren zato honena mami sabes hau mami kantatzen zuliok. Martxoak 23 ditu gaur eta astelena da ongietorri guztioi, bigarren kafera naiz irratian zarete.
zuekin entzuleok June Romatet Ibarguren egunon. Egunon. Eta zuekin, Goiuri Ezeiza Arandi egunon. Egunon. Izketan hori zeizuena Iñigo Asensio Ilurbide gaur bigarren kafeak 1150 garrena du, goizak 10:19 urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan ongietorri, bigarren kafean zarete bai, naiz irratian. Beste behin haserretu zara odeiekin haiek dute eta errua ta ez dakizu zer egin. Beste behin haserretu zara euriarekin beratik duzuta begiak guzti. Eta segituan Garazika Estaino lankidearekin egingo dugu bat, korrikaren burutik edo, baina guk maite dutak ere zuekin elkar banatu nahi ditugu, eta June Romatet Ibarguren zuri dagokizu, lehenengo maite duta. Nik esan behar konturatu naizela dantzatzen eginen momentuan, nik ez nukala maite dutik pentsatuta. Epa! Eta orduan, errexera jotzea erabaki dut, maite dut ikustea korrika non dagoen momentu oro, maite dut, aukera hori eukitzea 24. korrika honetan, ze noski hasiera batzuetan ez zegoen aukera hori, eta azken urteetan jarraitu ahal izan dugu edo zein plataforma edo telebistetatik, baino egia da ere eukidera asteburu honetan maite dut ez bat, izan dela sortu zaitela enbidia puntu bat, egon delako nire inguruan jendea asteburu pas antolatu duena Nafarro aldera eta Nafarroako toki ezberdinetan korrika harrapatu eta haiekin kilometrotxo batzuk egitea, metro batzuk baldin badia ere, eta toki ezberdinetan harrapatzen jutea zen ere azkeneko korrikan egunero egon nintzen, 23. korrikan egunero egon behar izan nuen lanazela eta naiz eta oso neketxoa izan zen, azkenean izan zen beste esperientzia bat, eta korrika beste modu batea bizitzeko aukera bat. Eta, aste azken horetatik pasako da antolatu dut jadanik goiza korrikan egoteko. Beraz, maite dut erresa, baina uste dut euskal zale askorena dena egun hauetan. Zalantzari gabe orain txumetxoak ari gara ikusten, gure laborategi paretik. Korrika txikia egingo dute. Hori da. Bai, badakizuek, korrika eskola askotan ospatzeko, ze agian ordutegiek ez dute bat egiten, eskolako ordutegiekin, aritzen direla horrelaxe trostan, eta adibidez guk badakizu, Tolosatik egiten dugula irratsaio hau, Tolosan gaueko 11 kaldera igaroko da, 10:00 uste dut, okerrez banago, sartuko dela 10 auzotik, eta berandu umeekin korrika egiteko agian, eta orduan, orain aterako dira, goizeko 10:00, korrika egitera plan ederra. Oraintxe agurainen dabiltza eta eskola bateko ikaslek daramate lekukoa, eta gustatu zait irakurtzea karteltxo bat dago eginda horratzean irunesken artean daramatena, eta ez dakit bi pertsona ezberdinei dedikatuta edo jartzen du agurainetik korrika zuentzat lide, eta ez dakit ze jartzen duen hemen beste izena ez dut ondo irakurtzen, baina ikasle pila bat ikusten dira korrika, eta
Hemen txegure txatean egunon, zer moduz nire maite duta da korrika atzo Iruñan izan ginen, zelako giro, haze bideoak egin genitun, eta gero garazi kastaino agurtu nuen, eta ze susto eman zidan bapatean korrikan. Nire txeko igogailuan ateak beharko det, selfie, bialdu, ze guapo zaudeten gaur, mami, dantza bikain ikusgarri, June, urrengo astelenean bazaude? Bai, naiz. Urrengo astelenean Gorka Sant Estebanen bisita daukagu. Bai, irakurri nuen. Eraman pastak dio, hombre, Gorka pastak zuek egarri barko dituzu, ez da? Claro, zure bali bada. Hala ere gauzatu izango dizuet, Pastak ondo daude, eskertzen ditugu, baina urdaiazpikoa ero eskertzen dugu. Bai, ze irinak gero bihotzerra ematen digu batzu. Patata tortilla. Bai, patata tortillak, urdaiazpikoak, Amaiketako oso bat. bokeroiek, horrelakoek ez diate inongo bihotzerrik ematen. Txuletatxo bat egin berri. Baiztoak. Frustrazioak zikintzen du. Bale, ez pasa diote, hombre, Gorka, ez, besterik gabe. Hau dia, entzulentzako gomendio orokorrak hausnarketa elkarbanatu bat, baina dakarzuela eskertuta eta ezer gabe bazatuzte, bai, ez pentsa. Baina oso hasi zara hemen Juneri eskatzen pastak, dena esaten hasita, zuka abiatu duzu, gatazkatxu hau. Goiuri ez eiza Arandia, zure maite dut zein da? Begiran ere, maite duta da, urtekin konturatzen zarenean zure... hobeto inguratuta zaudela lehen baino. Duela urte batzuk joan nintzen lagun talde batekin Zaragozara egun batzuk igarotzera. Eta bertan aipatu nuen, justo data horietan korrika abiatu zen Euskal Herrian. Eta orduan antxe hartu genuen hotelean geundela, esan nuen, begiratu beharko genuke, ea Zaragozan ere, antolatzen duten, zagian hemen bizi dira euskaldun batzuk, eta begiratu beharko genuke ea Zaragozan ere antolatzen duten korrika, eta antolatzen balin badute, plan polita da. Eta, antxe, apartamentu, hotel horretan zegoen pertsona batek esan zuen, egiten badute ni ez naiz joango, Eta, uste dut, berari ziur aztu egin zaiola, iruzkin hori, niri etzait aztuko. Ze batetik zen nazka tonitoarekin aipatu zuen, bestetik nola ez, zure lagun bat ari den plan bat proposatzen eta horrela muzin egiten diozin, eta ez edo zein plan ez, bereziki korrika bezain garrantzitsua, niretzat garrantzitsua iruditzen zaidan ekiben bada, eta orduan korrika bezain garrantzitsua den zerbaitekin horrelako ez dakit, horrelako jarrera edukitzea ez. Eta aldiz, asteburu honetan, beste lagun bat talde batekin Gasteizen izan naiz, asteburu pasa ederra egin dugu. Eta orduan, antxe geundela, baita ere, apartamentuan, non beste lagun batek aipatzen duen, ze pena, ez dela egokitu korrika Gasteiztik pasatzen dela egun hauetan, ze politia izango litzakeen, asteburu pasa etorri eta korrikarekin topo egitea eta denok elkarrekin joatea. Hau da, Zaragozan gertatu zitzaidanaren kontrako jarrera guztiz. Eta nire maite duta da, sentitza edo sentitu nuela momentu horretan, hobeto inguratuta nagoela orain, bidelagun hobeak ditudala orain, duela urte batzuk nituena baina. Nire maite dut ere korrikaren ingurukoa zen, baina itxaron dezake, itxaron ezin duena Garazi Kastaino lankidea da, ze dagoeneko agura indik abietu da korrika, Garazi Kastaino egun, kokagaituzu, non zaude, zer modu zaude? Ados.
Maletzen bigarren izena, June. Bai. Ez. Guk beroketak beranduxago egingo ditugu, ze orain hasi ezkero garazi, igual iluntzera iritsiko gara eska xamar. Beraz, ordu erdi lentxeago hasiko gara berotzen. Claro. Horri prestakuntza fisikoa ditzen zaio gehiago, ez da? Akaso baztertu duguna. Epa. Aizu, ari gara ikusten hemen zuzeneko esan da bezala, bizi doa korrika. Badaude momentu lasaiagoak, badaude momentu hola erlaxatuagoak, baina oraintxe gaztetxoak indartsu daudela ikusten ari gara, ez da? Bueno, Garezi, zu lasai egon esan duzu, harin dabilela korrika, eta ziztu bizian doala, eta gero mantxotu beharra izaten dela. Lasai egon, ze beti gertatzen da korrikan, edizio guztietan, herriren batean, bertsolariren batek lekuko hartzen duenean, probesten duela aukera, bertsoa botatzeko, eta orduan bapatean korrika egiten dela moteldu iaia gelditzeraino, eta ziur naiz, ez dakit non izango den aurten, baino gertatuko da. Aizu, Garazi, segituan utziko zaitugu pakean, baina azken ordu hauetan, batez ere asteburuan saiorik izan ez dugulako, badakit goizean lankidekin eta aritu zarela, baina zer nabarmenduko zenuke, orain arte bizitakotik, une gogoan garriren bat edo azpimarratuko altzen iguke? De polita.
Aizu Garazi, hemen esan dute pastak ekarriko dituztela, jende askean dabil, zuk gaur Tolosatik igarotzeakoan zerbait behar balin baduzu, txistu egin, bota guri mezua eta behar duzunarekin joango gara zugana. Zaindu Garazi eta bihar berriz ere egingo dugu konexioa zurekin eta kontatuko duzu nondik nora zabiltzaten. Aio, bueno, ikusten ari gara, bai streaminga eta bai Garaziren konexio hori oraintxe justu mozten ari zela, gurengo kaleetan alde zaharrean hortxe ikusten ditugu pareta zabalak, eta horrek ere uste dut uzten duela horre konexioa zertxo baita airean, baina berreskuratu dugu agurtzeko nahikoa, eta bihar berriz ere, aste guztian zehar, Garazi Kastainorekin jarraituko dugu korrika. Santa Grazitikan zarra kastelura eta rigoraren auzolan eredua eskutik eskura hori ere bagara sorgin baten azken kanta itoizko kaletan zergar euskara beraz bagara maixux eta erramunen herrian Maitasun eskutiz baten bide luzea, Siberutik mende baldera. Junkeraren fandango berri bat bezala, Iraia berri baten bila. Arranduaren egaldia lumadi berriaz gailur berrietan basurdearen aztarna gara elorretatikan agurain aldera larruzera ikitako milaka txola tajlatik gazara hor da gure gogoa Entzuleo goizeko 10:36 minutu galdetu behar diogu Lander Kornagoria berak zein ordutan gozaltzen duen. Depende una. Venga, astelen buruzuri batean. Asteburuta astele baten ni lana ez daket, orduan bueno. Zure jaieguna da. Zure jaieguna da, orduan pixa behandu xego, goizego 9:00 10:00 11:00 12:00 batutan. Venga, kafe hori Lander Kornagorentzat irabazita dauka, eta balin bada ostegun bat, zuretzat lan egun normal bat, ez da? Osteguna goizeko 8:00. Kafetxo bat eta aurrera. Osondo. Noaren egaldia lumadi berriaz Irintzi zarra da hogaztetan gailur berrietan Tira, baliatuko du nik ere maite duta botatzeko, Garazi Kastainozke nuen itxaron arazi nahi, eta tira, nik ere korrikarekin lotuta, ustut lehenengo aldia gertatzen zaidala korrika bat Euskal Herritik kanpo ospatu behar izatea, asteburuan, Zubi osoan Bartzelonan izan gara, Julen Goikoetxea lankidea, Janire Arantzabe, Imanol Rubio, eta lauok esan ezinekin kontzertua genuelako korrikaren baitan gainera, Kant Baio izeneko espazio autogestionatu batean, oso leku eder batean, eta, bueno, maite dut asteburua, eta maite dut, larun bat hau bezalako egun batez, goizetik korrika, gure, ostatutik pasa, arropak hartu, joan Kan Baioran, Bazkaldu, Euskal Giroan, Bartzelonan, jende mordoa korrika, jende mordoa kontzertuan, egia esan, harima goxatzen duten egun horietakoak izan ziren, eta egia esan poz-pozi bueltatu gara bertatik. Nik zure story baten inguruan daukat lorea. Zertxo bat esateko. Historiaren lorea. Bulego honetatik kanpora doala hori zen Romatet, eta orain dira 3 jubilatu jarri zenuen, eta idatzi nien Julenei, hori zukera bitzen zenuen salia da, hemen nahi dia Julenek Bartzelonan ere abilitu, Romatet. Bueno, Julen, hauza bat. Bai, gal gehiagitxo. Bai. Ez dakit entzulea ulertzen ari den oso ondo, baina nola baita esateko Julenek Junerekin sartzeko erabiltzen zuen Romatet, ez dugu txetasun gehiago emango, baina ziria sartzeko edo pixat berarekin sartzeko erabiltzen zuen esaldi bada, eta pixat Romatet edo June edo Imanol
hain euskeraz jatorra den esaldi hori, pixkat bestiok ere, barneratu dugu, norbait ikusten dugunan, han Fernandino. Hortxe utziko dugu June. Bai, hola utziko dugu. Julen ipurdi biztan ez uste aldera, esaten dut. Bueno, ni Julen da, pasadena ni hemen egon gabe. Entzuleo goizeko 10:29 minutu, ere maite duta horixe, Bartzelonan, Euskal Etxearen baitan izandako, ekitaldi ederrori, asteburu pasa ederrori, jende ederrarekin, txiste txarrak barra bota ditugu, ez dakit nor gehiago, denok ez dakit nola izateko denok ere moldatu gara, txiste lehiaketa horretan parte hartzeko, eta par asko eginda, asko janda, asko edanda, eta parrandako eskorra eginda, jende asko, zoritxarrez, korrika jende asko, baino kaleek hori albidetzen dute, eta egia esan jendetza zegoen, oso giro polita zegoen, jende gazte asko, unibertsitate giroko jende pilo bat, baina gero zoritxarrez kontzertuan ezin izan zuen jende guztiak sartu, da jende asko kanpoan geratu zen, zai, nolabait sarrera gabeko kontzertua zen, beraz, sartu atera bat egon izan balitz, jendeak igual sartzeko aukera izango zukeen, baina orokorrean barrura sartu zen jendea hor geratu zen, eta tira, kanpokaldean espazio autogestionatu honek baditu alako orube batzuk, eta hor bazegoen egotea, eta polita izan zen, baina bai, pena da, ze badakite, esaterako gure zaleren batek ezin izan zuela sartu, hilaran egotea okitu zitzaiolako, eta tira, polita, jendetza, baina esan da bezala, kanpoan geratu zen jende horri ere nolabait barkamen askatu beharko diogu, antolakuntzak abisatu zuen horrela izango zela, mundu guztiak bazekien, baina saiakera egin zuen jendeak, eta batzuk ezin izan zuten sartu, eta horrek pena puntu bat ematen digu, baina tira, han ere esan genien antolatzaile itzuliko garela Bartzelonara nahi dutenean jotzea eta moldatuko garela. Goizeko 10:40 minutu eta noski Lander Kornago behar bezala aurkezteko, honako kantua. Umami jarri behar duzu, Hori gero. Ez da honen bale, entretenitzen gera girote bale. Frenorik gabe, talda pandera, norabiderik gabeko dela, batzutan negar bestetan algara, dudan egunaren arabera, goizero, batzuetan... Entzuleok dena itortzen hasita gaurko bigarren kafea bikoitza da. Zenik oraintxe, laugarren kafea behar dut. 10:40 bat, Inigo. Laugarrena? Pasako duzu, hori galdetu nahi nuen, bazkalo ostean hartuko ziurrenik, hau izango da hartuko duan azkena. Bost arte, lau esan zigun, erizain batek. Lau bost, ez? Lau. Hiru lau. Gero siesta. Zer dutan pasatzen da korrika? Maiketan. Bueno, esango nuen, segun zer dutan, kafe bat korrikaraino aguantatzeko, eta ez. Akatu nire gorputzak oraintxe beste lau kafe hartuta ere lo egingo luke, azpentsa. Gero, kafearekin beste kontua dago hemen, ez duguna kontuan hartzen, eta da kafeina konsumitu egiten dela, kirola egitean esaterako. Beraz, ez da gauza bera, bost kafe hartzea, egun osoa, konsumorik gabe eta ariketa fisikorik gabe igarotzen baduzu edo bost kafe hartzea baldin eta kirola egiten baduzu, eta beraz ez da dena absolutua. Nik kafe oso motxa hartzen dut eta... 10:30 bitartez zenbat kirol egin dezu lau kafe hauen konsumiziorako. Xehetasun guztiak ez dizkizuten mango June. Bueno, pasa. 0 kirol egin dut gaur goizean. Justu, jeiki, arropa jantzi. Eskaiera geistea. Eta onaino iristea, bai. Bizitzako horretiatzen denaren. Lander Kornago, zer modu zaude ondo? Bai, barkatu, orain bai, mikro erikita. Oso ondo. Bueno, apostean gara, jertxe doktora ekarri duzu, urdin oso polita dauka, Bai. Bia, tamen entzungo duzu akasio gure mikrofonoetan entzuleok? Goiuri korrika doa kortina irekitzera, badator korrika txikia antzat txaranga eta goiuri pozik. Oraindik ez da korrika pasa eta goiuri ja pozik dago. Bueno, egia esan bizipoxa ematen du, bai. Goiurik atzeko ate iriki nahi du, eta txarangaren atzitik saltoka joango zaigu. Bueno, Lander Kornago ondo dago, pozik dago, eta aizu, benetan, jertxearen kolore hori oso polita iruditzen zait. Ez dakit hori Pantonean zer den, urdin, lila puntxu bat daukan urdina. Bai, egia esan ezakin nola eskribitu, baina bai. Ez, guzen zait, daukan moretik. Daukan moretik zerbait, bai, ez bai. Pixka baka, bai. Bai, oso polita da. Tira, agian umami ere pixkat more imaginatzen duzue?
Ez nuen inoiz pentsatu, eske ez dakit. Galdera oso irekia Igual ni oso pertsona sinestesikoa naizelako. Erantzungo dizut hori Landerrek azalpenak ondo. Ados, nik umamia pixkat more visualizatzen dut. Bai. Ni esan, baietz? Bai. Ui, Dios. Baina... Astelena goizeko, 40-44 minutu zuzenean, Goiuri ez eizarandia, eta biok, ados gaude. Bai, nik uste dut... Baino, ados gonden, Goiuri. Zeratik, baino. Oso momentu politizaten ari da. Non bait ikusi dugulako. Zer? Morea. Mia morea dela. Non ikusi dugu. Ba, uste dut non bait ikusi dugula. Bai. Bai. Baina, eta hori da garrantzitsuena. Bueno, umamiaren inguruan hitz egin behar dugu, eta umamiaren inguruan hitz egiteko Lander Kornago, Goiurik topatu du kantu puxka bat. Ikaragarria. Umami Arnau Blanc. Bai, hemen daukat, lasai. Yo que dije que no haría canciones de amor, ahora suelto frases cursis para decir cuánto te quiero. Yo que dije que no haría canciones de amor, ahora hasta te llamo Cookie. Pixka falta zaio orain. Pixka falta zaio umami esateko. Arnauk inoiz izan du ez duela amodio kanturik egingo? Bere kanturen batean esaten du? Bai. Criterio. Cuánto te quiero. Yo siendo vegano y tú con el cuerpo serrano. Aquí se come con las manos. Oso gorra, güey. Somos bichos raros, que el amor si es así está todo guapo. Y deja que te quiera, hagámonos un bicho bola. La empatía no pasa de moda. Saltémonos las normas, porfa. Somos más fuertes que un Nokia. Más fuertes que un Nokia. Somos más fuertes que un Nokia. Fácil, lo hacemos fácil. No como en las pelis donde el amor... Hemen dator. Mami, sabes a un mami. No hay que arreglar nada en la cama. Gogorra, benetan, entzuleok, baina denetarako prest egon beharra bigarren kafean badakizue oso mugetako jendea garela. Negarrez egon gaitezke hemen intentsitate poetiko jasan gaitz batean, eta umamiarekin totona egiten. Zora garrero egiten zait. Lander Kornago, oin entzulariko da pentsatzen, zer da umamia, hainbeste buelta umamia morea dela, umamia, mami sabesa umami, eta ze gertatzen da umamiarekin? Gaur simplifikatu ingo du pixkat hitzoi, ez? Denok noiz behin entzun dugu, umamiz betetako elikagaia da, umami. Umamia, bosgarren zapore nagusia da. Aspaldiz ez dela ofizialki onartu. Mendeta zehar beti entzun dugu, ez? 4 izan diela zapore nagusiak, bai gozoa, gatzauta, azioa eta mingotxa. Gaur egun 5 zapore nagusi daude, umamia barrun sartzen da. Eta azkenen oso simple esan da mingainen gertatzen den sentsazio bat, ez? Azkenen Japoniatik datorren hitz bada, eta japonesak zapore goxo edo zaporetsua, zerbait zaporetsua dela esaten da, ez? Esaten da umamia dela. Eta zer da honena, sukaldari bezala, umamia ulertzea, azken superboteren antzeko bada, ez? Noiz behin jandezu ez oz esan dezula, hau ze zaporetsua da, ze haua biribildu egiten zaita hau jaten dena, hori da umamia, eta gaur itzengo dugu, hori nola lortu baita gure sukaldean eta gure egunerokotasunean. Arreglaríamos hasta lleno al bisbal. Gogorra izaten ari da, baina mamiak salbatuko gaitu. Bueno, nola lortu dezako? Adibidea jarri guztu. Ze borobiltasun hori aipatzen duzunean Lander, mamia noiz entzuleak dastatu izan du eta kaso ez da konturatzen edo? Bida, zientifikoki da umamia gure mingainak glutamatoa detektatzen dunea, ez? Hori da zapore biribildutasun sentsazio hori, hauak gertatzen dena, baina nun lortu dezakegu zapore hori, ez? Adibidez, gazta ondutan, adibidez, noiz ben parmesano bat jan ez dute, gatzatu puntu hori, dago daka hor puntu bat, adiktiboa dana, ez? Adiktibotasun puntu hori, hori da glutamatoaren gatik, hori umamia da. Tomate lehorretan, adibidez, edo tomate kontzentratuta, ez? Tomate freskoa umami asko ditu, baina lehortzen dugunean tomate horiek, asko ze gehiago potentziatzen dugu umami sentsazio hori. Tomate idorra ze gauza goxoa dene. Bai.
Hola, ez dakit, pixkat, pasa formatzen duenean, edo hori da normalen, eguzkitan lehortzen den tomate hoi, justu goxotasun hoi, azukre guzti kontzentratzen ditu, ura galtzen du, eta umami zapore hoi edo sentsazio hoi, multiplikatu egiten du olako. Bada beste produktu bat, akaso entzulek ezagutuko dutena, pixkat, sushiaren giroan asko jaten duguna, baina baita produktu gehiagorekin, eta da soja. Soja, azkenen soja saltza, ez soja grano bezala, ezik eta soja saltza bihurtuta, azkenen hartzidura prozesu oso luzea du, urtez hartzen den prozesu bat, eta azkenen umami sortze hori daka prozesu guztia. Horratik beti esatea, igual, sopa bat iten baldin bazu, gadotxo bat, da soja puntu bat bota sushian, sushi bat, sushi pieza jaten baldin bazu, soja murzitzen baldin bazu, beste karakteristika, eta adiktasun puntu hori. Hori da, adiktibotasun hori edo, erabat nabaritzen da hor. Soja mai gainean baduzu dena bustine duzu sojan. Askotan gehiegi ere bai. Ze ikaragarrizko jaki aberatsak izan daitezke eta igual gehiegitxo bustitzen dugu eta zaporea... Eta zaporea astaltze egiten dira eta gazzitasuna junita. Berez ikututxo bat behar luke, ez? Ikututxo bat. Azkenen umamia eta glutamatoa beti oso neurri eskaxan landu behazu, ez? Azkenen baita igual asko ikusten da glutamato, ez, jendea, urte askotan esan da, glutamatoa txarra da, glutamatoa, eta pixkat beldurra sortua glutamatoaren inguruan, ez? Azkenen industria guztik frigitu guztitan, patata boltxetan, olako gozetan, beti jartzen du glutamato monosodiko. Azkenen zapore potentziadore bat da. Baina, naturalkide bai lortu dezakegu olako elikagaietan, ez? Aragi eta arrain onduak, adibidez, urdaiazpikoa. Rei indiskutible, ontaz, glutamato betetako elikagaia. Oain justu temporadan gare, antxoak ebai. Antxoak gatzetan egunako antxoak ebai, umami asko dakaten elikagai bada, pretxikok adibidez. Bereziki xitake pretxikoa, baina boletusa edo zein pretxiko bai, umamiz betetako elikagai bada. Eta hau ja pixkat exotiko jartzen, konbu alga bai. Ze ona. Hoi Japonian asko erabiltzen da dashi egiteko alga bat da, eta baita glutamato natural zamagutxa dakan elikagai bada, ez? Hau dena esan da, nola erabili dezakegu hau gure sukaldaritzan, ez? Oin dela 2 aste baita hitzein genuen, azkenen kolorea zaporearen sinonimoa dela, bazkenen sukaldaritzaren oinarriko badala, ez? Azkenen aragia ondo gorritu, barrazkia koloreatu, sutan fuerte eman, azkenen umami konposatu sortzen ari gara, glutamatoa sortzen ari gara, dozein, depende zer, elikagaietan. Hortxari dira, aurrak gure laborategi paretik igarotzen, ate irikitzen baduzu juni igual entzun egingo ditugu, hementxe pasaera horretan, eta... Azkar hauek ere, Eizu, uste dut maratoien kontu hau eskutatik joan zaigula, korrikan ere abiadura izugarria. Antxe doaz. Eta estemietik ikusten gaituzuenok, ikustezakezue, hemen Andra bat pare-parean geratu dela begira, pozik, pozarren. Nire heziketa fisikoko irakasla pasada oraintxe bertan. Haze oroitzapenak. Antxe doaz denak, ize pozik. Esan bezala, abiadura... Jo, xamarran indarra dago hemen, gaztetasunaren indarra dago hemen. Zalantzarik gabe, tira, pasa dira, eta gaur Tolosa inguruan ere, bueltak izango ditugu hainbat momentutan, baina, tira, Lander Kornagorekin umamiaren inguruan ari ginen, eta umamiaren inguruan jarraituko dugu, aipatzen ari zinen. Ze garrantzitsua denez, kolore zapore harreman hori, aipatzen zenun, aragia gorritzea, barazkiak nolabait koloreztatzea. Nola koloreztatu? Zer den koloreztatze hori, esango dugu nolabait, saturazio ematea, ez? Koloreak biziago jartzea. Berdea dena berdeago eta gorria dena gorriago, eta hori zartarian indarrez edo eragin ez. Salteatu puntu hori eman, eta listo, hori lortuko genuke gure umami puntutxo bat, ez? Beste kombinazio bat, azkenen umami sinergia deitzen duguna, ez? Azkenen zuk bi elikagai kombinatzen badituzu biak umamiz oso sakona direna, bazkenen multiplikatu ingo zure sentsazio hori, ez? Adibide klasiko bat, xitake pretxiko eta konbu alga adibidez, ez? Daxi bat egiteko edo kadotxo bat egiteko, lo que sea. Hau igual oso urrun gehatzen zaigu konbua eta hemendikan lortzea pixka zaila da.
Baina guazen pixkat gure terrenora, ez? Tomate saltsa batekin. Tomate saltsa batekin, tomate pixka bat bota eta bi antxoa min bota. Eta horrekiko dugu gure sinergia. Honek ez uki... Zer bota dioztu tomateari? Antxoa. Ados? Antxoa pixkat. Ez uki beldurrik, zazkenen tomatea ez du arrai zaporea edukiko, baizik eta sinergia hortan jolastuko deu, non gure zaporeak potentziatu egingo ditugu, ez? Azken umami sinergia horiek. Gero, deshidratazioa. Batzutan ahaztu egiten da, baina ura zaporearen etxaila da. Horrela esaten dugu, ez? Ura kentzen baldin badugu, umamia konzentratu egiten dugu. Hau nola lortu? Hemendik 2-3 hilabetea tomatea hasiko da hemen, arratzetikan tomate batzuk hortu, erditikan moztu, olio eta gazpintxin bat, eta labean sartu 1 graduta, ordu pare bat gutxi gora bera. Tomate konfitatu egingo dira, eta gure bereien esentzia guztia hartuko dugu, beraien umami guztia gorde egingo duguan. Beste ejemplo bat, salda bat egiteko, ez? Azkenen salda bat, tipikoa, nebera ez uzgailu hartu, eta dakoan guztia hartu, benga, hau txarra jarriko zai, eta hau ez, hau benga, dena potea. Ura bota eta jazta, eta hor gertatzen da sopa zikin bat, erretezula hostia, jateko kontu. Eta hor pixkan izuzgaiutatik bidatzen, ikustezu zure parmesano azala. Hoi bota ingo zenula, ez duzelako jango, saiatu sopara sartzen. Hor pixkat egosten joan ala, bere umami guztia, bere glutamato guztia desegingo da, eta sopara emango du. Hau azkenen baita beste, aprobetxatzeko beste modu bat, ez? Normalena dela beti azala botatzea, inorek ez du jaten, ezin da jan. Horrekin jolastuko dugu eta horrekin sopa bat egingo dugu bai. Beste ukitu bat emango jo. Eta baita, igual soja saltsa zurrusta txiki bat bota baita. Salda hori, glutamatoa pixat sinergia ere egiteko. Eta bukatzen juteko, errezetatxo txiki bat ekarri dizuet. Sinergi hortaz hitz egiteko, pasta errezetatxo bat, erreza, azkarra, eta azkenen haua sentsazio hori emango diguna, ez? Hautako behar guteu 200 gramu pasta, eozin pasta, nahi duzuena, gogoko duzuena, limoia, parmesano gazta birrindua, berria, poltsetako hautsa ez. Beraz, parmesano puxka bat erosi, eta hori birrindu. Azkenen, poltsakoa, parmesano puntu, zoze eukiko du, imaginatzet, baina, azkenen baita, zaporez askoaz justugoa izaten da. Esnekiak sartze zaizkio, pixkat, handitzeko, ez? Hobena da, parmesano gazta berria erosi, eta zeu birrindu. Batxuri ale bat, oliba olio virgina, eta antxoa ozpinetan. Erabiliko dugu. Antxoa ozpinetan? Ezpineta edo gatzauta. Antxoa ozpinetan diozunen bokeroiaren antzek? Bokeroia. Bai, ez da? Txuriarena. Guretzako bokeroia. Hori, antxoa ozpinetan. Edo antxoa normala. Gatzatua bezala. Gatzatua erabili dezakegu. Lehenengo eta behin, pasta egosiko dugu. Bere zure puntua eman, nahi duzuna, gogorragoa, bigunagoa. Eta zartai handi baten olio zorrota botako dugu, batxuri xerrak eta antxoa jarriko dugu. Xuban utziko dugu, eta antxoa desegiten hasiko da. Antxoa zatitxotan mozten da edo ez da behar? Berdin du, azkenen desegin ingoa eta pasta bat bezala gatuko zaigu. Hemen dako gure lehenengo umami kolpea, ez? Ia pixa batxuria gorritzen hasianen, suba itzali, limoi azal birrindua botako dugu eta zukua. Baita, ni gutxora bera, errezeta ontako 200 gramu gutxora bera, erabiltzet limoi erdia. Gutxora bera. Eta azal birrindua limoi osoarena? Bai, ados? Baita. Garantzitsua da, ez detela esan, limoi azal erabiltzen honen txuri zati hoi albedo deitzena ez botatzea. Ezken hori mingantasun pixkat ematen du eta pixkat igualatzeak botatzeigu. Jarraitzeko, emulsio bat lortuko deu, bain dela 2 aste nola itzen genuen pastaren ura erabiltzeko eta horla, bain praktikan jarriko dugu, ur koiaraka bat. Gogor araziko diogu entzuleari, pasta egosterakoan, ur hori ez bota, erretiratu edo alde batera baztertu. Erretiratu, basotxo bat hartu gure saltsa egiteko. Eta orain dako gure zartagian antxoa hoi, limoia, baratxuria, eta hor botako dugu pastaren almidoia duen ur hori. Koiarakada bat, depende zematik nahi dugunez. Mugitzen hasiko da eta hor gure emulsioa lortuko dugu.
Pasta ja behin egosita dakaunen, bota, minutu batez salteatuko dugu, eta saltsa krematxu bat bihurtuko dugu, iaia instantenoki gure zartagian, ez? Zutik artera, eta parmesanoa botako diogu, birrinduta daukagun parmesanu hori, berria, ez botxakoa, berriz ere. Ondo nahastu, pipertz beltz pixka bat, eta jazta. Horrekiko dugu gure umami betetako errezeta bat. Zein izango da emaitza, pasta fresko bat, limoiarengatik bizia dana, baina atzealde sakontasun ikaragarri bat edukikoena, bai parmesanoarengatik eta antxoarengatik. Pixkat errezeta igual arraroa egite zaio jendeari, baina probatu. Egiten funtzionatzen duen errezeta bada, ez Instagrametik ikusten diren beste milioi errezeta hori bezala. Eta hau esan da, azkenen izin dugu pixkat zer dan umamia, jende batzu pixkat igual oso arraroa irudituko zitzaion, baina azkenen gure despensan ditugun elikagai pilo batetan ikusten ditugu komponente bada, edo elikago zapore bada, eta orain badakizue, igual urrengo momentu baten pixkat sukalatzen hasdezanen etxean, pixkat pentsatu baita nola egin dezakegu sukalatzen ari garena, pixkat umami zapore edo potentzia hoi gehiago eduki dezan, ez? Ederki. Hortxe daukagu errezeta, hortxe daukagu umami zapore izango duen pasta plater hori, eta esan da bezala, naiz eta umami askotan lotzen dugun, Japoniako sukaldaritzarekin eta soja saltxarekin, eta aipatu dugu ez, bertako algekin eta gure produktuekin ere egin daiteke, lortu daiteke, nolabait ekarri daiteke lehen planora umami zapore hori. Azken da pixatu lertzea zer dan umamia, nun ikusten dugun umami elikagaietan, eta pixkat horrekin jolastu. Azkenen jolastea da probatzea. Beraz, nolait esango dugu, ez dela irisezina den edo lorrezina den zerbait daizik, eta erretx xamar borrokatu dezakegun zapore bat. Egunerokotasunan dakoagun zehoze. Bakarrik latruko puntu pixka bat, jakinez gero, bin sukaldatzen hastezanen, erresagoa izango zaizula, pixkat identifikatzea da, ez probatzen zuen, igual umami puntu badaka, ez, eta pixkanaka hori azkenen jolastea da probatzea. Pentsainik soja sukaldaritzan desentera biltzen dut, barazki batzuk edo salteatzerakoan, edo asaldaren bat prestatzerakoan, izokina kanpotik gero sopletearekin seiatzerakoan edo, pixkat emateko, baina antxoaren trukoa enuen inoiz entzuna, eta hau probatu barra daukat. Azkenen beti antxoa gatzetan jateunen pixkat olio batekin beti hori adiktiboa da. Ezin dezu gatu, ezken horregatik da, borobiltasun horrengatik, gizake asko guztua dezaio sentsazio jaun edukitzea, eta horregatik asko gustatzen zaigu olako gozak. Eta horren, tomate saltxa, probatu antxoa txiki bat gotatzea. Mila esker, Lander Kornago, aste pare bat barru edo, berriz ere izango dugu elkarren. Zaindosko, entzulio goizeko 11 eta 2 minutu eta bagoaz azken ordukoaren bila, Lander Martínez lankidea estudio zentraletan dugu, eta Lander nahi duzunean. Egunon hemen gadoz albistegiarekin, eta hasiko gara Israelek eta Ameriketako Estatu Batuek Iranen aurkasitako gerraren ondorioak herritarrentzako gero eta nabariagoak direnean bakearen ekonomiaren aldeko lidergo politiko sendo baten falta egotzi dirako Euskal Herria Bilduko Peio Etxendianok Imanol Pradales lehendakariari eta kritikatu dio bere gobernuko hainbat ordezkarik armagintza sektoreari agertutako babesa. Bere blogean argitaratutako artikulu baten bidez, bakearen ekonomiaren aldeko apustua berretsi du Etxendianok, Lakuako gobernuak haren iritziz egin ez duen bezala, Otxandianoren esanetan lehendakariak ez du hitz argirik, esan gerra ekonomiak gure industrian eragiten dituen kalteen inguruan. Ez da ikusiaren aldetik jarrera garbirik Europako autonomia estrategikoaren alde, ez da hiru trantsizioen bidezko berri industrializazioari heltzeko ere. Uste du Otxandianok Ameriketako Estatu Batuen kanpo interesei lotutako armagintza industriaren alde lerratzea akats estrategikoa dela. Zentzurretan Mikel Torres lehendakari orde eta PSEko kideak otsailean armagintza industria babestearen eta garatzearen alde egindako adierazpenak ekarri ditugu gora. Otxandianoren ustez, Ameriketako Estatu Batuen politika belikoekin bat egiteak ondorio negargarriak ekar ditzake gure herriko industriarentzat. Bestalde, baina honekin lotuta, errenta aitorpenaren kanpaina berriari begira, eragozpen fiskala egitera deitu dute talde antimilitaristek gastu militarrek suposatzen duten dirutza salatuz eta desobedientzia zibilera deituz. Gerrara bideratutako gure zergen zatia benetako bakea erekiko duten proiektu eraldatzaietara desbideratzea proposatzen dute Euskal Herriko talde antimilitarista.
militaristek. Segurtasuna eta eskubide sozialak bermatzetik urrun, joera militarista honek esparru militarrera gero eta oinarrizko baliabide publiko gehiago desbideratzea dakarrela salatu dute, ongizate soziala murriztuz eta bizitzari eusten dioten sistemak ahulduz. Ondorioztatu dutenez, militarizazioak oinarrizko eskubideak urratzeaz gain haustura sozialean sakontzen du eta bazterketa eta indarkeria normalizatzen dituen eredu politikoa finkatzen du. Testu inguru honetan, eragozpen fiskala etorkizun alternatibo bat eraikitzeko tresna kolektiboa dela ekarri dute gogora, gerra finantzatzen duten gure zergak mundu bidezkago baten alde jartzeko. Eta ekonomian, Musarte enpresak Orozkoko plantan 100 lanpostu berri sortzeko asmoa du. Aiaraldean eta Arratian Nerbioi eskualdean 100 milioi eurotako fakturazioak aurre ikusi ditu. Urtean 40.000 tona Kanarietako platano ontzidatzeko proiektua da. Orozkoko instalakuntzak bisitatu ditu Amaia Barredo Lakuako elikadura sailburuak azken egunetan. Fribasa Euskal enpresak sustatutako proiektua da Musanorte eta Lakuako gobernuak 2,2 milioi euro eman dizkio proiektuari. Musanorte Kanarietako kalitatezko platanoaren heldutze eta ontziratzean aritzen da elikadura katearen kontrol guztiak eramaten ditu. Eta abaitzen joteko azken hamarkada, inoizko beroena izan da OMM munduko meteorologia erakundearen arabera 2015-tik 2025-era historiako urterik beroenak erregistratu direla, baieztatu du erakundeak. Klimaren egoera globalari buruzko txostenean OMM kohartarazi du 2025 izan dela bigarren edo hirugarren urterik beroena, duela 176 urte temperatura neurtzen hasi zenetik. Izan ere 2025ean ozeanoek metatutako beroa errekor berri batera iritsi zen eta berotze ritmoa bikoiztu baino gehiago eginda azken 20 urteetan 1960 eta 2005 aldiarekin alderatuta. Ondorioen artean txostenak honako hauek aipatzen ditu: itsas ekosistemen degradazioa, biodibertsitatearen galera, ozeanoek CO2 xurratzeko duten gaitasunaren murrizketa, ekaiz tropikala areagotzea eta urtze prozesua bizkortzea eskualde polarretan. Goizeko 11:05 diren honetan ez dugu aparteko gertakaririk nabarmentzeko euskal errepideetan, lasaitasuna dugu uneotan, beraz seinalea bigarren kafeako gankidei itzuliko dizuegu, gero arte. Eskerrik asko Lander Martínez, errepideak lasai dira, korrika igarotzen ez den tokitatik. Leku horietan errepideak euskarak hartu ditu eta horrelaxe behar du gainera. Guk aurrera egingo dugu entzuleo goizeko 10:06 eta segituan gure hurrengo gonbidatua aurkeztu behar dizuegu. Badirudi mundu guztiak dakiela nora doan, hainazkar korrika eta ni hemen gaur ere berriro geldi. Ezin segi abiaduraren aria, baina denek espero dut. Euskal Herriko ikusentzunezkoen munduan azken urtean argi ezberdinak piztu dira. Batzuk drama kutsua izan dute, beste batzuek umorea zer pentsatua eman digute askok eta gehiengoek euskara ere eman digute. Pasaden astean beste argitxo bat piztu zen, eta euskarazko beste telesail bat emititzen hasi zen primeranen, Argi Gorriak. Guztiak gezu rezkoak dira. Familia desegituratu baten bizipenak ikusiko ditugu thriller kutsua duen humorezko atal bakoitzean. Aitak familia abandonatu zuen 5 urtetara itzuliko da, baina zailtasun handi batekin. Hitz egitea eta ia mugitzea eragozten dion iktus batek jota itzuliko da. Hau guztia gutxi ez eta bala bat topatuko dute etxera iritsiko zaien afarian. Ez dakitzen baden bora daramadan hemen. Itzi Arrituño, Nerea Sanz, Arnatz Puerta, Inigo Gastesi, Yang Xichen eta Inigo Rodríguez dira besteak beste protagonistak eta lehen 2 atalak ikusgai daude jadanik primeran plataforman. Ikusi ez badituzue gaur spoilerrik ez egiten saiatuko gara, baina mundu honetan barneratzeko gaur gurean da Alex Merino, Argi Gorriak telesailaren gidoigilea eta sortzailea. Egun honetan ongi etorri, Alex. Egun hon, mi esker. Bueno, lehenik eta ben bai galdetu nahi genizula, esan dugu primeranen daudela lehen 2 atalak ikusgai, zuek nola zaudete estreinaldi honen ondoren? Aurreko astean izan genuen aurkezpena, eta urduri xamar ginen hasieran, ez, nola jendeak nola hartuko zuen, baina harrera kristona izan zen, barre pila, estena erditan ere txaloak entzuten ziren, así que unkituta benetan. Horixe galdetu nahi nizun, asteazkenean lehen 3 atalak okerrezpanago emititu zenituzten eta publiko aurrean, horrek ere laguntzen du agian primeranen
lehen atalak emititu baino lehen lasaitzeko edo? Bai, zalantzari gabe, bagenekien gustatuko ez dula, oso divertigarria da, umore asko dauka, baina bueno, ez dakit ikusi dituzun lehenengo atalak, edo? Bai. Orduan, badakizu askotan, pizkatxo bat, mugaraino iristen garela, ez? Bai. Eta ez dakizu jendeak nola hartuko duen, baina, bueno, asteazkenengoa benetan prueba de fuego izan zen, eta gainditu genuela uste dut, eta oso pozik. Geroko komentarioarek oso onak izan ziren, así que benetan ondo, eta, bueno, zuen iritzia jakiteko irrikitan nago, ere, bai? Nik esan behar dizut, trailerra ikusi genuenean ere, gogoratzen dut gertuko batzuekin ikusi nuen trailerra, eta bai izan zela, horrelako umore bat, horrelako umorea mantenduko badute telesaiak, euskal estena honetan, agian bazela faltazen zertxo bait azken denboran, eta bai, divertigarri egin zain neri behintzat. Bale, bi esker. Bai, egia da, jende asko esan zegoen hori, ez zegoela horrelakorik, igual euskarazko fiktioak, pausu erraldoiak eman ditu, atzenaldian, batez ere zineman, baina telesaietan ere, eta bueno, baina horrelako komedia bestia, ez dakit nola definitu, nola definituko zioten zuek, ez dakit. Bai. Muturrekoa, muturrekoa, zitala ez dakit. Nik Alex galetu nahi nizun, ea agian kursalen gertatuko zen, zuk espero etzen nuen uneetan egin zuela barre jendeak. Hori ere gertatzen da, agian zuk espero duzu, txiste honekin egingo dute, baina honekin agian ez, edo hau ez da inbarregarria eta bapatean jendeak barre egiten du, hori gertatzen da? Bai, bueno, a ber, nik egia da, beti oso optimista naizela eta pentsatzen dut denarekin egingo dute barre. Eta, bueno, denarekin ere ez da gertatzen, baina bai, askotan oso momentu txikitan, ez? Idazten dituzunean igual pentsatzen duzu hau, bueno, oso pasako da zinpera ni gloria, ez? Ez du jendeak hartuko, hola, momentuan. Eta bai, momentuan harrapatu zituzten gauzak, eta gero beste batzuk, logikoki, ez dute berdin funtzionatzen, baina orokorrean, benetan, iaia denarekin barre asko intzuten, eta oso momentu pozgarria izan zen. Ertz asko ikutzen ditu, bueno, lehen bi ataletan ja ikusi ditzakegu gauza ezberdinak, ez? LGTBIQ kolektiboa, prekarietatea bera ere, familia, bueno, kultura ezberdinen arteko txoke ezberdinak, baina hauek guztiak, bueno, nik behintzat esango nuke oso era naturalean gertatzen direla eta ez zaiela bere biziko garrantzia ematen bazu fijatzeko edo horretan gidoi aldetik buelta asko eskatu ditu horrelako ardatzak sartzeak. Egia esan ez, bagenekien oso asunto serioak jartzen genitula mai gainean, baina beti hasieratik izan zen helburua gai hoiei errespetua kendu eta era hontan errespetua erakusteko era bat da, ez? Ez dakit ulertzen da, baina pizkat gure lagunekin eta gure inguruan nola gai hauek nola hitz egiten ditugun hori trasladatu nahi genuen telesaiera eta denei eta denoi barre egin eta uste era hortan askoz ere naturalagoa gertatzen dela dena. Eta hori, eta gainera batez ere, pentsatu barra ere telesai hau familia protagonistaren ikuspuntua daukala. Orduan, desente ergelak dira, beraiek. Horrik uzten digu pizkatxo bat margena, ez? Haien begitatik barre egiteko. Baina bai, uste, mundu guztiari errespetu berdina diola, ez? Telesaiak, bai. Gutxi edo asko, baina, bueno, berdina. Sortzaile bezala, galdera egin behar dizut, ez du testu ingurua aipatuko spoilerrik eta ez egiteko, baina egia da fatxek hobeto idazten dutela? Bueno, ez. Gainera telesailean esaten da oso ondo idazten dutela, ez hobeto. Egia da, oso ondo ez hobeto, egia da. Bai, bueno, batzuk bai, beste batzuk ez, gauza batek ez du besteak entzen ez, baina, bueno, pentsa, ez dakit, Vargas Llosa, idazle oso ona, tipo, bueno, ja hori airean utziko dut, nahi zartu nahi. Derrame bat eman dio, zeure semea da, hortik atera zan. Bai,
baina gero hor sartu zen. Bala bat da. Aiba, hori ez da? El maricón de Aida. Es que no sigo mucho la ópera. Elena. Nire bizitza gustatzen zait. Nire bizitza normal eta aspergarria. Baina... Elkarrekin gauden bitartean, ez gaituzte ondoratuko. Bikoiztu dituzun marrazki bizidun guztiekin hasi naiz. Badute pertsonaiek zuetatik zerbait, hau da, ez dakit, bazar txinataretan saltzen dituzten katuekiko zaletasun hori, pertsonaiarentzat sortua izan da, edo bada zuek zaleak zaretelako, edo telesail asiarrak, baita ere, soilik telesailarentzat ondo zetorrelako, edo zuek gustoko ditu bezalako, badago horrelako lotura... Bueno, denetarik pizkat, justo, bazarren zaletasuna, eta bazarretan lapurtzeko zaletasuna, ez daukagu, bale? Baina... Bueno, edo ezin da itortu ez da, Alex? Hori da, ez dut irratian esango, claro. Baina, tira, beste gauza batzu, batez ere, kaosaren espiritu hori badaukagu, sortzaiek, eta gero, bueno, nik uste, bakoitzak badula, nolabaiteko erlazioa, bueno, ni bikoizketa munduan nibilia izan naiz, orduan, bueno, telesaiak ere bikoizketaren munduaren inguruan badu trama potente bat, eta bueno, gero, ez dakit, Paulen pertsonaia, adibidez, nitaz desente duela esango nuke, baina bueno, orokorrean gauza puntualak baino esango nuke kaos espiritua dela daukaguna. Alex, kaos horren baitan, inoiz hemen Alberto Gastesi zure lankide eta telesail honetan zuzendari lanak egin dituenarekin, azpimarratu dugu eta txalotu gelditasuna ekaitzean lanean nola gidoian improvisatzeko tarte hartu zenuten, zinemaldian bertan ere zuekin aritu ginenean ere aitortzen zenuten hori, bueno, egon zirela hor estena batzuk, Oiana Maritorena lankide gainera hor estena horitako batean zegoen, kaosa aipatzen duzu, argigorriakek izan du ere hortik, egonda rodajean improvisatzeko gidoi lausorik, edo gauzak nahiko lotuta zenituen buruan? Begira, nik aitortuko dizut, gidoilari moduan asko sufritzen dudala improvisazioarekin. Hilabeteak dira, ez? Idazten, eta hitz bakoitza pentsatzen, eta gero batean, egun batean, ez? Rodajean norbait improvisatzen azten denean, nik sufritu iten dut, baina claro, aipatu duzun pelikulan, gelditasunak eitzan, Loreto Mauleo, Inigo Gasteiz ziren, bueno, haien eskutan utzi zaitezke, ez? Badakizu ondo ingo dutela, eta hemen itziarritu ino, nahi duen egin dezake, ez? Nire gidoiarekin, berdin zait, oso paperean sartuta dago, oso aktore hona da, eta gainera, benetan, irauntzuen 3 hilabetetan, edo ezakitzen bat izan zen, benetan Elena Mujikan bilakatu zen, orduan bere ahotik irtetzen zen dena pertsonaian zegoen, orduan, esango nuke ez dagoela improvisazio handirik, baina badaude tartetxo batzuk, eta oso ondo funtzionatzen dute. Nik ere galdetu nahi nizunez, bueno, trailerrean bertan ikusten dugu, ez, Eduardo Casanova bera agertzen dela, hor, tartetxo batez, bigarren kapituluan ere esango dugu beste cameo bat, spoilerrik egin gabe hemen, baina, bueno, badago spoilerren bat orain agerian, entzuden ari garen abestiak zer ikusiren bat edukizake eta, hor cameo ezberdinak agertzen dira, nolatan, bueno, pentsatuak izan dira, hasieratik zenekiten cameo horiek nahi zenituztela, agian batzuk zailagoak izango ziren lortzeko? Bueno, egia da, bikoizketa munduak prestatzen dela ez, honetarako askotan aktorek bere burua bikoizten dute, adibidez, Eneko Sagardoien kasua, hau uste trailerran badagola, ez? Eta spoilerra. Bai, agertzen da trailerrean. Bale. Eneko agertzen da trailerrean, bai. Bale. Eta, bueno, gero Edu Casanovarena ere, bueno, Edu oso laguna da, eta bueno, favori hori egin zegoen, oso ondo pasa genuen, berarekin, eta ez dakit, beste, uste, telesaiak kapazko ditula, eta hau beste kapa bat da, ez? Da, beti ematen dio nolabaiteko bizigarria, gainera cameo guztiek bere burua interpretatzen dute, eta bere buruaz barre egiten dute, eta uste, jendeak eskertu intzula, aurkeztenean, eta, bai, ez dakit. Alex, eukiditu puntu ezberdinak, agian ere orain, bueno, asteazkeneko azgain, lehen 2 kapitulu hauek ikusita jendeak ere, bueno, esango zizuen zerbait, jarriko ziren zuekin harremanetan, baina
aktoreengandik zer jaso duzu haiek telesaia ikusi eta gero? Maitasun asko, eta hau pizkat kursia ematen du, esatea, baina benetan oso reakzio unkigarria, haiek eskertuta guk egin dugun lanarengatik, eta gu, pentsa, idaztea, ez dut esango erreza denik, baina bai erosoa zentzu batean, ez? Nik pijama idazten dut etxean, niretzako simplea da, kafetxoarekin eskuan, klaro, baina gero norbaitek pertsonaia hori hartu behar du, eta kriston mobiletan sartu behar dira, ez? Eta saltza askotan, eta nola egin duten ze eskuzabaltasunarekin, eta haiek oso pozik zeuden bigarren denboraldia ikuste, grabatzeko desiatzen, eta haiek pozik, gu pozik, pentsa, zenolako festa, klaro. Alex Merino, aizu, plazerrez jarraituko dugu telesaia, plazerrez jarraituko ditugu urrengo atalak, oker espanaiz, ostiralero ikusiko ditugu ja, mendik aurrera urrengoak, ez da? Hori da, ostiralero 2 atal, eta hori 8 dira guztira, así que ez galdu, ze gainera increscendo doa, geroz eta hobeto, eta geroz eta eroago, así que, ez galdu, mesedez, Ziur gaude, eta nik uste denbora luze horretan, eta telesaia entzuleak ere goiti bera ikusteko aukera duen bitartean, topatuko dugula aitzakia bat, hemen kafetxo bat hartzeko, eta luze eta sakon aritzeko, baina bitartean gozatu argigorriaken estreno honekin, eta mila esker, Alex. Mila esker, fotola bat. Venga, Alex Merino agurtu berri dugu entzuleo, Argigorriak telesaiaren gidoilaria eta sortzailea, eta esan da bezala, telesaiak aurrera egiten duen bitartean, nolabait topatuko ditugu aitzakiak, arekin lasaiago aritzeko, eta Bidania Filmsek sortu duen azken fikzio honen xehetasunetan, nolabait spoilerrik egin gabe entzuleok murgilduar izateko, nahi genuen estreinoaren biharamun astelen honetan, arekin aritu. Aurrera goaz, eta beste gai batzuekin aritu behar dugu, Eneko Iturbe Otamendiren eskutik. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Goizeko amarraketa barkatu 11:21 minutu, eta esandakoa guk aurrera egingo dugula. Eneko Iturberen laguntzarekin, eta arek egin duen aukerak eta musikalarekin gainera. Eneko Iturbe, jake hemen gurekin zauden, egunon. Egunon, bai. Ondo? Bai, ondo. Hemendik aurrera ere ondo egote. Espero dugu, naiz eta kaia, kobra pilatxu xamarra den. Bai, agian, abisu bat jarri beharko da, ezta? Bai, abisua jarriko dugu jendean. Jendea abisuan jarriko dugu. Hore da, abisua jarriko dugu. Sekten inguruan hitz egin behar. Good morning. This is your warning. This is your warning. You're gonna appear before a stranger. Bai, gaur sekten inguruan hitz egingo dugu. Lehenik eta behin hitz egingo dugu zer da sekta bat, ezta? Ze askotan agian basatzen dugu, hau sekta bada edo ura sekta bada, baina agian errexegi esaten dugu. Bai, hori da. Bai, hori ere askotan gertatzen da. Serioa izan daiteke, eta guk erabiltzen dugu agian horrela... Bai, pixka bat egin. Bai. Hori da. Eta, lehenik eta behin, hasiko gara, hori terminoa zer den azaltzen. Terminoa, basan duen bezala oso komplexua da eta eztabaida handia sortzen du. Oinarrian, sekta bada, erlijio edo ideologia jakin bat jarraitzen duten, gizarte talde bat. Nolabite, gizarte nagusiarekiko bereizia diranak, eta nolabite, barne kohesio bat dagoena, eta pixkat separatuta bizi direnak. Gaur egun, aipatu du, hitzak konotazio nahiko negatiboa duela, nahiko ezkorra, eta, erabiltzen dela pixkat, errestasun handiarekin erabiltzen duela jendeak. Eta askotan, baita sekta batekin lotzen dira manipulazio mentala, kontrol psikologikoa, lider karismatiko baten gurtza, eta kideen, nolabite askatasun pertsonalaren galera. Baina ikuspuntu akademiko eta soziologikotik kontu zibili behar da, etiketa honekin, ze denak ez dira etiketa hauetan sartzen. Ze talde batek sekta gisa duen kalifikazioa subjetiboa da eta testu inguruaren menpe dago sarritan.
Eta baita, aipatzeko da, soziologo batzuek, horien artean Max Weber, badiote sekten eta eliza edo erakunde nagusien arteko aldea gizartearekiko duten harremanetan datzala. Bueno, lehen aipatu dugu, ezta? Sektak nolabait pixkat aparte bizi direla. Eta bueno, elizarekin eta beste erakunde batzuekin duten, nolabaiteko desberdintasun nagusia da, sektek tentsioan eta oposizioan egoten direla normalean kultura nagusiarekin o gizarte nagusiarekin, lehen aipatu dugun bezala, eta nahiko esklusiboak izaten dira. Eta askotan joera izaten dutena da, nolabite kideen atxikimendu handia eskatuz, eta nolabite hori pixkat talde pribatu bat izatea. Work to be done on the sides of your body. And there are hot things that are unusually long. Eta, sektak ere denak ez dira berdinak, ze badaude sekten arten ere ezberdintasunak. Eta, sekta motez hitz egingo dugu orain, eta, lehenik eta behin ekarri ditut sekta erlijiosoak, hauek dira ohikoenak eta nagusienak segurazki. Erlijio handietatik, adibidez, kristautasuna, islama, batez ere kristautasuna, sortutako taldeak dira, horietatik sortutakoak, eta, testuen, kasuntan Bibliaren interpretazio propio bat izaten dute, eta nolabait erlijio nagusitik pixkat ezberdintzen dira, eta kontzeptuak elkarren artean hasten dituzte. Adibidez, hemen, daude Jehovaren lekukoak, edo Moon izeneko sekta bat. Jehovaren lekukoekin nik aitortu behar dizuet, nire gurasoak bizi diren eraikinean dutela beraien ez dakit nola zentro erreinuaren egoitza edo horrelako zerbait deitzen diote, eta orduan txiki-txikitatik etxe inguruan eta ikusi izan ditut, eta jarrerak beti iruditu zait nola esan, ez dut salatua izan nahi, badakit jende asko salatzen dutela, gaizki hitz egiteagatik, beraien kongregazioetaz. Eta orduan, ez dakit noraino hitz egin baino toksikoa iruditu izan zait, beti. Beste sekta kasu batzuetaz hitz egingo duen, adibidez, sekta politikoak, hauek dira, nolabait muturreko ideologia bat hartzen dute, eta ideologia politiko horien inguruan antolatzen diren taldeak dira, eta hauek izan daitezke ezkerraldeko politikak edo eskuinaldeko politikekin lotuta. Orokorrean indarkeria erabiltzen duten, metodoa erabiltzen dute sarritan, eta horien adibide nagusiena da Ku Klux Klan. Zaila da, beti gaizki oskatu dugulako, edo oskera oker bat edatu zelako, eta orduan gaizki esaten genuelako. Esaten da Ku Klux Klan, baina da berez Ku Klux. Hori da, bai. Eta hori da, segurazki imaginatzen dut, nagusienetariko bat, nagusiena ez baldin bada, ezagunenetariko bat, ezta? Gero baita dude, sekta psikoespiritualak. Hauek zer dira? Azkunde pertsonala eta ongizatea edo arazo existentzialetarako irtenbideak eskaintzen dituzte hauek. Eta hauek normalen izaten dira metodo ez konbentzionalen bidez. Adibidez, meditazioa, energia, dianetika, eta hemen baita adibide batzuk dira New Age mugimendua edo zientzologia. Hori da gaur egun uste dut sare sozialen eraginearen gatik edo badagoela nolabaiteko izan zaitez zure bertsiorik onena. Horrelako mezuak bereziki sare sozialetan edatu dira, edo nire sentsazioa da eragin handia izan dutela sare sozialeke horretan. Izan zaitez zure bertsiorik onena horretan, arriskuak badaude mezu eta narratiba horietan, eta New Age sekta hauek uste dut asko jotzen dutela hortik, eta gero desbideratu edo egiten direla, ze hasierako mezua sekta batena ere beti izango da erakargarria, ez da? Inork ez dizu hasieratik esaten etor zaitez nerekin sekta bat da talde hau, eta ni izango naiz liderra, eta zure ingurunarekin harremanak moztera behartuko zaitut. Inork ez du hori esaten lehenengo unean, ez? Hasieran mezu
erakargarriekin hasten dira, eta horregatik uste dut bereziki arriskutsuak direla, New Age edo sekta mota hauek, ze erabiltzen dituzten mezuak uste dut oso barneratuta daudela gaur egun, hori sare sozialetan asko erabiltzen direlako. Bueno, beste sekta mota batzuekin jarraituko du, sekta esoterikoak orain, hauek nolabait ezkutuko ezagutza badute historiarekiko, historia alternatibo bat eta estralurtarrekin lotutako teoriak baita izaten dituzte. Eta magia, eta... Bai, hori da. Osea, izaten dute nolabait ez historia gaizki erakutsi da. Guk dakigu benetako historia. Pixkat estilo horretan, hola gaizki esan da. Baina, bueno, eta hemen badaude baita beste adibide batzuk, adibidez, Lectorium Rosicrucianum eta Osho mugimendua. Adibidez. Nik Osho ezagutzen dut ikusi nuelako, pentsatzen dut gauza bera izango dela. Netflixek duela urte batzuk egin zuen Wild Wild Country izeneko telesail bat dokumentala. Hainbat atal zituen dokumental bat zen, eta jarraitzen zuen Oshoren bizitza, eta hobe esan da Oshoren jarraitzaileak nola hasiera batean Indiatik estatu batuetara joan ziren, eta nola estatu batuetan han landa eremu batean beraien komunitatea sortu zuten, eta han lider argia zegoen Osho izenekoa, horregatik pentsatzen dut hori izango dela. Hori da, bai. Eta, orain, azkenengo sekta motarekin amaituko dut, ze gero bagaldera batzuetan sartu nahi dudalako. Eta hau da baita, sekta psikoespiritualekin, pixkat, nik uste lotuta dagoena, ezta? Hau da, merkataritza sekta nolabait itxuraz helburu bat erakusten da, askotan hazkunde pertsonala, arrakasta ekonomikoa, eta horrelakoak aipatzen dira, sekta horretan sartuzkero, horiek lortuko dituzula, baina benetako helburua berez kideak ekonomikoki esplotatzea da, eta nolabait liderrak edo bestei dirua ateratzea. Bai, hori da, lapurtzea. Eta, hemen adibide batzuk dira Amway eta Herbalife. Epa! Ja dos ere nahiko argia da, ez? Herbalife, konturatzen ari naiz, esperientzia asko ditu dela, sekta ugarirekin, baina horrekin ere badute esperientzia. Engainatu zutelako nire kuadriako mutiko bat, Herbalifeko kontsulta batera joateko. Hasiera batean ez zioten esan Herbalifekoa zela, beste izen batekin, ez dakit, itzordu bat lortu zuen, eta ara non joan zen. Eta ara non gure mutiko honek eman zizkion gure telefono zenbakiak. Kuadriako besteen izena bizenak eta telefono zenbakiak. Guri ere, ez? Gurekin ere harremanetan jartzeko, eta orduan, talde hori handitzeko, eta kakotxartean sekta horren eragina zabaltzeko, eta orduan, beti kuadrian edo lagun taldean beti orain txantxa daukagu Herbalifekin, ze beti esaten diogu gure lagun honi, saiatu zen gu estafatzen. Berak esaten du ez, baina zerbait gertatu zen bai. Maybe. Just look the other way. Sweet friends, don't be sad. Eta orain hitz egingo dugu sekta suntzitzaile ez. Eta nola identifikatu hauek. Zeagian gu ez gara kontziente baino identifikatu daitezke. Nola baite gure bizitzan. Hauek bost ezaugarritan oinarritzen dira. Sekta suntsitzaileak, eta dira botere egitura piramide ideala, hau da, lider edo guru moduko bat dagoela, eta, inguruan daudenak nolabait bera gurtzen dute, eta bera da autoritate bakarra, eta, imaginatzen duzue, liderraren nolabait, lider eztabaida ezin baten tirania bat sustatzen dela. Bigarrena da manipulazio mental eta psikologikoa, estrategia ezberdinak erabiltzen dira, kidearen pentsamendu kritikoa deuseztatzeko, edo ala nola barkatu, maitasunezko bombardak eta esaten zaiona, hasieran babes eta maitasun handia eskaintzea, gero ondoren errudun sentimendua sortzea beregan, nolabait beldur bat izateko, eta maitasun hori bilatzeko sekta horren barruan. Gero bestea da isolamendu soziala, nolabait taldeak kidearen gizarte harremanak, adibidez familiarekin, lagunekin, nolabait
harremanik ez izatea, hau da, bere harremanak bakarrikan soilik sektan oinarritza, eta laugarren puntua da, mesianismoa edo ikuspegi manikeoa esaten zaiola, hau dela, dualismo erradikala. Taldea mundua salbatzeko eta egia unibertsala gordetzeko aukeratu dela sinesarazten da, eta ikuspegia txuribeltz batetan sustatzen da. Taldeko kideak onak dira eta kanpoko guztiak txarrak. Eta sekta zuntzitzai bat identifikatzeko badaude 12 galdera. Eta orain botako ditut 12 galderak eta saiatuko gara denon artean, badibidez. Bigarren kafea, sekta zuntzitzaile bada, bai edo ez. Hori erantzuten saiatuko gara. Ados? Adibidez, bigarren kafe esan dut, baina... Gustatzen zait. Adibidez, lehenengo galdera. Sekta bada, baina ez dakit literalki eta zehatz hitz egin da, eta egiten ari zaren lan eta gero esan dezakegun, bigarren kafea sekta badenik, baina bueno. Bueno, sekta zuntzitzailea kasu honetan. Ados. Vale, lehenengo aldera. Zure ideiak aldatu behar izan aldituzu? Ez, adibidez, nik ez dut kafea gustoko, eta bigarren kafean lan egiteko, nik tinko heldu diot iritzi horri. Bai, eta nik ideia batzuk aldatu ditut nahi izan dudalako. Bueno, ideia batzuk aldatu edo, ideia batzuk garatu, sakondu, ikasi. Hori uste dute sekta zuntzitzailetako kideek. Bai, ados, orduan galdera ikurra. Ez, argi dago ez, Ez, bale. Vale, jarraitu. A ber, nik enuen jakin nahi ezer Kardashian eta Jennerri buruz eta orain badakit. Bueno, baina ez da lehen iritzi bat zenuen eta orain guk derrigortuta. Ez saiatu gure ideiak aldatzen. Ara, vale. Bigarren galdera. Taldeak irrika handia erakusten du pertsona bat sartzen denean? Hau da, postasun handia? A ber, zuzara sartu zaren azken egotakoa, zuk erantzun marko duzu. Bai, guk beso zabalik hartzen dugu jendea. Bai, nahiko, bai, kontu zor. Zuretzat garrantzitsuak diren gauzak utzi behar izan dituzu alde batera? Ez. Nik uste, esango nuke ez. Guk futbola gorrotu dugu eta Iunek futbola argazkiak ateratzen ditu. Ez dago. Eta maite dugu berdin. Baina, horra arrazi badago, horren atzean, Dela, bestela espertiten naizela. Claro, nola, ikusta joan beharra daukazu. Eta lehen egiten genituen gauzak egiten jarraitzen dugu. Ez? Bai. Argi dago. Hemen esango nuke. Ezezkoa dela erantzuna. Ezezkoa, hori da. Marketu jarraitu. Vale. Laugarren puntua, galdera. Kide berriak bilatzera jarduera garrantzitsua da? Leopia gustatu zait. Kide berriak topatzea jarduera garrantzitsua da? Bai. Bada. Serioski hartzen dugu. Ni bizi naiz, edo nork, euskeraz, edo zerren inguruan baldin badaki, fitxaketa lanak egiten. Hori da. Noraitek esaten, adituak diozu. Bai, eske astronomian doktoria naiz, barkatu, bai, zediot beste lau esaldi esaten euskeraz, bale, zer egiten duzu asteazken goizetan esaterako, eta fitxatzen ditugu. Bai, kide berria fitxatzea garrantzitsua guretzako. Bai, edo norbait da superfrikia, ez dakite, arte kubistan, baina rollo enfermizo, etorri kubismai buruz hitz egitea bigarren kaferan, horrelako gozak egiten ditu. Entzule, akaso zuk bigarren kafeko kolaboratzaile izan behar duzu, agian aditua zara zerbaitetan eta proposatu behar diguzu, gu kainabera eskutan ibiltzen gara, baina tira, zuek ere bota dezakezu amua honuntza. Bai, jarritu, neko. 5. galdera, liderrek agintaritza nabarmena aldute? Bai. Bai. Inigo hau nik ez dut esan. Nik ez dut esan, ni meni xili nago. Nork dio liderra Inigo dela? Horregatik, ni xili nago. Vale. Ideiak aldatzen saiatu denago juri izan da. Hori da. Agian goiuri da liderra? Kardashianismo. Bai, kardashianismo politikoa ere pixkat goiurik ekarri dugurera, beraz. Jarraitu neko. Ezin duzula gehiago jasan sentitzen alduzu batzuetan? Bai. Goiuri eta biok ezin dugu elkar jasan tarteka. Ez hain beste, Ia esan eta gutxi hau. Bai, igual ja pixka sekta nabaritzen ari da. Bai, batzuetan. Ikusiko dugu bukaeran galdera guztiak hartuta, konduan hartuta, a ber. Zure aurreko gizarte harremanak utzi aldituzu alde batera? Ez. Nik esango nuke ez. Jendea, gainera oso
Bastakita egin nahi balin badugu plan bat kidok eta june etorri etortzekotan da eta esaten du bai, baina nire mutilagunarekin joango naiz eta gizego esango diogu, torri majo. Ez? Bai, nik ere esango nuke hemen... Egia da, noski, oso ondaneko. Vale, kritikak gaitzesten dira? Nik esango nuke ez. Baina, bueno. Bueno. Segun eta ze kritika diren. Kritikak... Nola egiten diren. Nola, norun, zeini. Ui, ama. Nik esango nuke kritika Agintariak esan duzet, jarri ez. Geiztoak zeaten. Egidana, testa egin daiteken agintaria hemen dagoela. Hori ere egia da. Altxe eta joan egingo naiz. Epa, kritika gaitzesten aldira, bai, jarri dago. Jarraitu neko, betxez. Bai. Eta bai ezko jarri du. Gaiztoak zeaten. Jarraitu betxez. Dirua eta boterea garrantzitsuak aldira sektarentzat. Diru gabe hau ez egiten. Hori egia da. Hori egia da, baina esango nuke dirua garrantzitsua balitz, hemen gauden inor, ezkinela kazetariak izango. Hori ere egia da. Esango nuke. Beraz, esango nuke ezetz. Ez. Behin eta berriz esaldi berberak errepikatzen aldira. Naiz irratian, bigarren kafea. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Kit Kan and bigarren kafea. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Bai, errepikatu egiten dira. Entzuleo goizeko 11:29 minutu dira, hemen txegara zuzenean naiz irratian, bai, pixkat, bai, ez da nola esan entzuleo, baina... Baina bai. Puntudari gabe, galdera guztietarako erantzunak aldaude, bai. Zer? Urrengo galdera, saltatu dut. Pasadu dira. Motio zuenek hori galderak egite, Barkatu. Galdera guztietarako erantzunak aldaude. Noski. Bai. Arkazetaria gara. Ja, bai. Txiroak, baina edozer gauzetaz hitz egiteko prestatu gaituzte biologikoki. Biologikoki. Txip bat inokulatu ziguten, eta... Bai. Eta azkena, bilera eta beste ekitaldietara joateko beharturik sentitzen alza. Bai. Ez, barkatu, ez. Nola, Ez. Bilera eta beste ekitaldietara, guk hemen asteartetan afaritxo bat egiten dugu tarteka, eta goiurik beti kale egiten du. Eskina dut pijama jarri eta lutera joan. Ze afari egiten duzue? Zuk asteartetan beste afari batzuk egiten dituzu? Ez, asteartetan egiten ditugu afari batzuk. Barkatu, bueno. Eta bigarren kafe egunak antolatzen direnean, Barkatu, Imano González Gurrutxagak utzi gintuen azkenek orduan Bartzelonara joateko plan bat atera zitzaiolako. Barkatu, baina bigarren kafea zari gara edo korima zari gara? Imanol ez da bigarren kafea, ala? Bueno, bai, karo, purianen ere... Eta zeinek egiten ditu edizio elkarrizketa akustikoen bideo zoragarri horiek, eta... Egin pelota, berda. Ez, egin pelota, ez, baina... Imano González Gurrutxaga laizter etorriko da gurera, puri-purian tartea egitera, zen kontzentrauta ikusten duguan, ez da gizartan da bien, baina nik esango nuke, beharturik sentitu, ez dela hemen beharturik sentitzen inor. Bueno, behintzat behartuta sentitzen balin badira ondo disimulatzen dutela, ez da git. Ba, bueno... Sekta bada. Nik... Ez, bere ondorio estatu beharko du. Atera duen ondorioa da. Bai? Ez dela sekta zuntzitzei bat, baina gutxigatik. Ui, mugan gaude. Barkatu Zerrek ematen dizu mugan egotearena baiezkoak baldin badira gehiago ez ezkoak baino? Puntuazio desberdina daukate galdera... Hori da. Galderen arabera puntuazio... Ze azken aurrena da pixka nahiko... Adibidez, gutxiago balio du. Bueno, ze egun ederra guretzat, gure taldea. Zerren enekok pelota egin nahi izatea. Gure taldearentzat oso talde familia ederra osatu dugu, eta nola gaur ondorezatu dugun ez garela sekta suntsitzaile bat, agian horretan jarraituko dugu. Kroketa jatera joan barko gara, ospatzeko ez garela sekta suntsitzaile bat. Hori da. Don't know how to rhyme, but damn we try. But all I really know. Entzuleo, goizeko 11:43 minutu dira, eta bai, irratsaio honetan esaldiak errepikatu egiten dira. Horregatik gaude sekta bat izatetik gertu, baina sekta jatorra gara ez pentsa. Hori denek esaten dute, sinistu gehiagi. So when I'm all choked up and I can't find the words, every time we say goodbye, baby.
Eneko Iturbe gurekin geratuko da, baina Imanol González Gurrutxaga badator gurera, eta hemen konzentratuta zinean kaskoa jantzita anlanean Imanol, baina June Romatiti barguren zurekin sartzen ari zen. Ez dakitze martxa. Ez da inongo nobedadea. Ez, egia esan nahiko ikoa da. Baina, bueno, egunon. Egunon, Imanol, egunon. Ideia aldaketa bat izan da, Julenek eragin didan ideia aldaketa bat sekta honetan. Bestela lehenoen nintzen sartzen. Zuma faltan bota duzu batez ere Imanolek Julen azken boste honetan, Zuze faltan bota? Egia da Julen normalen etortzen da aste hartetan, eta zentzortan ez digula asko afektatu. Zango bazien pare bat aste, bueno. Hemendik Julenentzako agur bero bat, Nik botatzen dut faltan. Desarka da handi bat. Nik dauket pixkat Estokolmo sindromea pasan nuen aurreko astean asteburu guztia berarekin, orengo hontan zubi guztia berarekin, pixkat Estokolmo sindromea bere txiste txarrak eta horrelakoak entzuten, eta gero bere urduritasun horiek batean ez antolakuntzaldetik, eta pixkat hor somatzen dut. I'll always remember us this way when you look. Puri-purian tartean murgildu behar dugu, Always Remember Us This Way, Lady Gagaren kantu honekin egin dugu nolabait zubilana, baina nolabait ere esan beharra daukagu, puri-purian tartean sartzeko beharrezkoa dugula honako kantu hau. You got the cinema. It's you, and I'm not getting over it. Darling, is it cool? From stopping when it comes to... 15 minutu ditugu zuentzat proposamenak egiteko, pelikulak eta telesaiak eta pelikulak eta Imanol González Gurrutxaga izango da, abiatzen lehena filminen ikusgai dagoen proposamen batekin, Bookish-ekin. Ez da gitorrela oskatu garen, Bookish. Bai, Bookish. Telesai honek liburu denda bateko nagusi baten historia kontatzen du, Bigarren Gerra Mundialan ondoren gertatzen den historia bat da, eta sortzaiek die bere garaien Ingalaterran egontzan Sherlock telesaiaren sortzaile berdinak. Orduan, pixkat misterioa, krimena eta umorea jorratzen duen telesail bat da. Aipatu bezala Ingalaterran gertatzen da telesai hau, eta nahi egizan oso interesgarria iruditu zait, 2025ko telesaila da, baina urtarrian bertan, komentatu zuten edo konfirmatu zuten, bigarren denboraldi baten lanketatan dabiltzela, eta konfirmatu dela bigarren denboraldi hori. Orduan, aitzakia ona iruditu zait, honi buruz hitz egiteko. Eta hori, azken baten, kontatzen du liburu denda honen, liburu denda daukan pertsona honen historia, sartzen dalako behak dauka Churchillen gutun bat, behari idatzita dagona, eta horrei esker lortzen du poliziak berari laguntza eskatzea gertatzen dian investigazioan ingurun. Eta bai, azken baten da pixkat betianik ikusi dugun telesaioitako bat, Castle izan alko litzatekena, adibidez idazle baten historia investigazioetan eta polizia ikerketetan laguntzen duna. Baina, kasu honetan da Bigarren Gerra Mundialaren ondoren gertatzen den historia, orduan, bai janskerak, bai Londres, garaioitako Londres ikustea asko gustatu zait, eta bai, kurioso, interesgarria iruditu zait. Sinesgarria bintzaizu, garai hartako Londres dela? Bai, eta momentu askotan baita kontatzen die, justu gerran ondoren, de hecho, lehenengo kapitulon bertan, agertzen dia gorputz batzuk, ezur batzuk, eta hor aipatzen da bombak, aipatzen da gerra, eta irutzait, kontekstu aldetik nahiko barneratuta daula. Egia da gero nere begiak joditela, lokalizazio gutxi daudela, eta gauza asko errepikatzen diela, eta horrek, produzioan laguntzen du, baina gero ikuslean, konturatzen mazia denbora guztien leku berdinen zaudela, pixkat aspergarri inalda. Baina, egia da zentzu hortan gustatu zaitela ambientazioa. Aspergarri egin daiteke ez bada hori asmoa. Edo hori muina, adibidez, 12 Angry Men, 12 Hombres Sin Piedad pelikula, hori gertatzen da pelikula osoa gelatik atera gabe. 12 gizon daude gela mai baten inguruan, eta pelikula oso gertatzen da horretan, eta
nola propos eginda dagoen, ba, etzara aspertzen, ze intentzionalitate bat dago, ez? Bai, Agatha Christik beti okio baita atmosfera hau, bere garaien baita Moriartik, bueno, bizkat, Sherlock aipatu etela, Moriartik, La trinchera infinita baita grabatu zunen, dena edo gehiena etxe baten gertatzen da, eta ez zaizu oso aspergarri egiten, zuzenaritza aldetik, eta baina bai, egia hori, ezakitela ze puntuaino izan da, ni fijatu naizelako, edo benetan jendeari aspergarri inaltzaiola, baina, bueno, detaile txiki batzuk adibidez, trama asko gertatzen da liburu dendan pareko kalean, eta kale hori dago egur batzuz itxita bezala. Eta nik lehenengo aldin ikusunen izan zen, bueno, hori jarri ez dute, hemendik aurrea ez duelako ambientatu nahi, eta errezena delako egurezko pareta bat jartzea. Baina, bueno, gauza horiek pixkat arboiatuz, nik usteet nahiko telesai interesgarria, eta bai, ez dakit, nik gustatu zait. Itxura polita hartzen dion nik ere, bide filmien dago ikusgai, Bookish, eta tira, lehenengo denboraldi horretan 6 atal, 50 minutu pasatxokoak, pixet estandard telebizioan edo, 53koak, zuzenean, zehatz, eta tira, 2025ko, lan hau ikusgai daukazue filmien. Esan duzu, Imanol, bigarren denboraldia etorrela? Bai, 2027. Baina, bueno, aurten konfirmatu dute egongo dala. Orduan, supongo, aurtengo urtea egongo diela aurre produkzioan eta bar. Eta hori. Ederki, hauxe lehen proposamena, baina bigarren bat ere egingo dugu, eta inzuzen ere, enekok dakarrena. Peaky Blinders, The Immortal Man, Netflixen ikusgai. Hori da, bai. Tommy. You live in a house haunted with ghosts of people who died because of you. You abandoned your kingdom and you abandoned your son. Ez zegoen esan ja beldurezko pelikula eta telsaiak ez zen intuela ekarriko? Ez, esan zen aurreko astean. Aurreko astean. Vale. Misterioa da, konfirmatzeagatik. Thrillerra da. Edo ez. Bai, misterio, bueno, drama, bai. Serie telesaio honek denetik handu. Bueno, hau da telesaiaren esango dugu bukaera. Dala film bat, Peaky Blinders, The Immortal Man. Eta ze gertatzen da pelikula honetan? Bueno, orain nenez hasiko telesaia goitik beraino azaltzen, baina esango dugu, zigarren denboraldia amaitzen denean protagonista, Tommy Shelby, nola bite, gizartetik separatu egiten da pixka bat. Bai, bakarrik egoteko beharra dauka. Hori da, bakarrik egoteko beharra dauka, ze, bueno, telesaian zehar, gauza asko gertatzen dira, bere mafia taldean, Peaky Blinders izena duen mafia taldean, eriotza batzuk egoten dira, eta, bueno, pixka bat, hori dena kudeatu nahian, alde egiten du, nola baite, Birmingham mafioso horretatik. Eta, konturatzen da, orain bere semea den Duke Shelby, azten dela gaiztakeritan baita. Bere, Tommy Shelby bera gaztetan izan zen bezalakoa izaten. Eta orduan, hausnarketa horretan, joaten da bere semea salbatzera. Zeatikan salbatu behar du bere semea, ze bere semeak konturatu gabe sartu da marroi batean ikeragarri handia. Ze orain dago naziekin tratuak egiten, eta konturatzen da, baina ez dakize punturaino. Hori da, ez dakize puntutaraino, eta, orduan, Tommy Shelbyk hartzen du papera nola baite, nire semea salbatzera joango naiz, hau ez dela galdin gozegu, eta, nola baite, bere semea salbatzera joaten da. Gainera niri, harritu nauen gauzetako da, aktoretako batek ezin zuela film honetan parte hartu, bizitza errealean kartzelan sartu zutelako, eta, nola bite... Nola kudatu duten hori? Hori da, nola kudatu duten pertsonai horren ez egotearen horrizte. Erabili dute gidoian zati garrantzitsuenetako bat, eta historiaren zati garrantzitsuenetariko bat, bere galeran... oinarritu dute, ez dakit hori neite egindako gauza baden. Pentsatzen dut hori asko egiten da aktoreren bat aurdun geratzen balin bada, eta orduan ez badator idatzi dutenarekin bat, agian
Oso interesgarria izaten da ikustea nola bapatean gidoian jarri duten edo joan dela pertsonaia hori oporretan, edo konbentu batean sartu dela, edo azerretu egiten dela eta joan egiten dela. Horrelakoetan gero horri ikusten delako aurrera joan ala itzul daitekeela. Hori da, bai. Beste kontu bat izaten da, hori da, kasu honetan, ekonomikoki arazoak daudenean, edo norbaitek utzi nahi duenan erabat proiektu bat, hor normalean akatu behar izaten da gidoian, ez? Bai, eta hemen kasu honetan, kartzelan sartu dute, aktorea bera, beraz, hemen ere egin behar izan dute, egin behar izan dutena. Eta niri gustatu zain nola kudeatu duten hori esaten duzu, gaina zen protagonistetako bat, Arthur Shelby, pertsonaia, eta esaten duzu, nola egingo dute orain telesaila bea gabe, bea da protagonistaren anaia. Eta niri gustatu zait nola kudeatu duten hori, nik pentsatzen nuen agian, egingo zutela, hil eginda gaixotasun batengatik edo ez dakiz zer pasa zaio eta kitxo. Baina ez hori erabili dute gidoiaren onerako, ni, positiboki harritu nahuela, eta, beste aipatzeko, filmetik aipatzeko beste gauzetakoat, da musika, beti bezala, Peaky Blindersen dagoen musika da, zoragarria, eta kasu honetan, ez dakit, ni ere pixka bat harritu egin nauz, zergatikan, ze Fontaines DC izeneko talde baten nahiko abesti jarri dituzte, eta ni pixka bat harritu egin nau, eta nik uste ere ondo erabilita, ondo erabili dela musika, trailerrean beran entzuten da, eta orokorrean, Nick Cave-en Red Right Hand ere erabili dute, telesaiaren intro bezala erabiltzen zena, eta, orokorrean ni oso pozik amaierarekin, espero zen amaiera bat zen, edo ez dakit espero, baino behar zuen amaiera bat agian. I'm nearly gone fucking everything. But nearly doesn't count. Telesaia bizitza realen oinarrituta puede ser? Bai, baino ez, existitzen zen Peaky Blinders izeneko mafia talde bat, baina ez ziren pertsonaia hauek zehazki eta ez zen historia hau gertatu. Bai, eska zerbaitek sonatzen ziten baina. Bai, badaude anaia batzuk eta badago mafia hori, baina ez da bat ere reala. Bueno, Enekoren proposamena, beraz, orentxe aipatu berri eta kontatu berri dugun hau, Netflixen dago ikusgai, eta proposamenekin jarraitzeko, June, zure txanda, naiz eta, dexentitze egin dugun gaur honen inguruan, sortzailearen belarria hor telefonaren bestaldean egon gabe argigorriaken inguruan hitz egingo dugu. Bai, ez horregatik eneko laburre egingo dut, hasieratik entzun duzuen entzat, sentitzen dut, baina, hori primeranen estrenatu berri den argigorriak telesaia atzo ikusi nituen lehen bi atalak, eta esan bezala egia da oso arinak egiten dira, azkar ikusten dira, ordu erdiko atalak dira, baina nola une oro zerbait gertatzen ari den, edo badaukan txiste nahiko beltzen bat botatzeko, edo hori, da telesaia bat euskeraz agian egin gabe zegoena edo azken aldian behintzat ez dena ikusten. Neri esan beharra dut eta lehen mikrotik kanpo esan dut eskertu dudala euskalkian hitz egitea, baina familia guztiak euskalki bera egitea, ze pasa izan da, ez? Bakoitzari utzi bere euskalkian hitz egiten eta gero zentzu askorik ez izatea. Eta gainera gero hori arraro egintza izola esaten baduzu, badago sumintzen denik. Ez da egite. Hori da, nik beti izango naiz, asko gustatzen zait euskalkiak entzutea telesaietan eta fikzioan, ulertzen dut ere batuaren erabilera noski, baina azkenean familia baten barruan, horrelako familia bat denean gainera, haien euskalkian hitz egiten entzuteak, sentitzen duela agian gertu dago. Egon da zerbait, pixkat urrutiratu nagoena edo, ez urrutiratu, baina moskeatu ninduena atzo, badakigu protagonista Itziarritu inoren personajeak Elena Mujika izena duela, eta nik bakarrik nekien aitarenak, aita Julian izena zuela. Baina bada momentu batean, aita idazlea da, eta momentu batean, semeak non bere aitaren liburu bat hartzen duen, buelta eman eta irakurtzen da izena dela Julian Mujika. Eta pixka bat txokatu zian, ez dudalako uste
denik mujika direla familia, agian bai, baina bai txokatu zidan Euskal Herrian ez delako bikotearen abizena hartzen, ez? Eta horrek eukin indun pixka bat moskeatuta, baina bestela hori esandakoa, telesai bat azkar eta harin ikusten dena, nik Arnatz, bueno, ez oso gertutik, baina bai nuen gertuko baten oso laguna eta beti entzun dut berataz, eta poztu nau ikusteak paper horretan, eta nire asantzere bikain dago. Izun nondik atera da telesai hau? Gaur gurekin izan den Alex Merinoren burutik atera da telesailau, argigorriak, dagoeneko 2 atal ikusgai, urrengo 2 ostiralean izango dira, primeran plataforman, eta nola baita esateko, hoxe da, Bidania Filmsen, gelditasuna ekaitzean, bereien bigarren... Singular filma ere zinema aretoetan izan da duela hilabete gutxi, eta Alberto Gaztesik zuzendu, Alejandra Rospidek ekoitzi, eta Alex Merinok nolabait sortu eta guionizatu duen, lan hau da June Romateten proposamena, eta uste du nolabait hau batez ere, guk babestuko dugun proposamena, fikzio euskeraz, eta humore eta satira eta pixkate mugara dena eramate horretan, kaso, Euskal Herrian euskaraz egin gabeko telesaia, beraz horixe gaurko gure proposamenekin, amaitzekoa Goiuri zurea eta nerea, datorren astera arte, berriz ere gordeko ditugu. Berriro, pasaden astean euskarren inguruan hasi nintzen, eta aztu egin zitzaidan nire proposamena, datorren asterako. Nik ere nerea erdi gorde utziko dut, edo beste batek harriko dut, baina entzuleo, kuk agur esateko ordua dugu bihar, goizeko 10:05 itzuliko gara June Romatet, datorren astelenen arte, Imanueletaneko bihar etzi edo ez da noiz arte, eta Goiuri zu seguru bihar goizean hemen izango zarela. Ziur. Entzuleok bagoaz informazioaren txanda oren txenaiz irratian, Iker Gurrutxagarekin, musikaria ondoren, hemen segure uinetan. Keep calm and bigarren kafea.